Marrazo hauek sukarrietan ditugu kontserbatuta. -20 gradu zentigradotan izoztuta. Batez ere azaleko tretza teknikaren bitartez harrapatzen dira. Baina gaur egun, Euskal Herrian, nekez lortzen ditugu. Itsasontzi gutxik erabiltzen dute arrantza mota hori. Ez nuen inoiz Bigoko lonjan marrazorik erosi, eta beraz, handizkarien kontaktuak bilatu behar izan nituenan. Gero, marrazoak saltzen zituztenak bilatu behar izan nituen. Marrazo zuriaren familiakoa da, Lamnidae familiakoa. Ez zintuzke janaritzat hartuko, harrapakin txikiak jaten dituztelako. Hortzekin ezin baitute koskegin eta janari puskak askatu. Berdelak, sardinak, txipiroiak eta horrelakoak jaten dituzte. Ikutzen baldin baduzu justu Larruazala norabide honetan, atzerantza, da nahiko leuna. Baina mugitzerakoan aurrekalderantz ikusten da, ez dakit entzuten da horre zerean, baina da lija bezala, ez? Nahiko zorrotza dela. Eta hori, hain zuzen ere, da eskatak mikroskopikoak dauzelako. Horrelakoa da marrazoaren azala, lakarra. Hain zuzen ere marrazo pintadun honi gaztelaniaz pintarroja edo lija deitzen zaio. Eta badirudi garai batean zenbait tokitan kostaldean eta erabiltzen zala marrazoen larrua zala, pulitzeko egiturak eta lantzeko beste tresna batzuk, ez da. Hemen ikusten da pixka bat eremu nahiko zabalean, hori, zelan banantzen diren edo zonlako morfologia goitik ikusita, zonlako ziren eskatak, edo espikulak. Abiadura neurtu da, baina ez da oso neurketa fidagarria. Badakigu munduko arrain espezie azkarrenetako bat dela. Azkarrenak, marrazo hau, Isurus oxyrinkus, eta ezpata arrainak eta belarrainak izango dira. Belarrainekin duen aldea, indar muskularraz gain, larruazaleko diseinuan datza. Espikulek ezaugarri hidrodinamiko bereziak dituzte, eta indar muskularrari begiratuta, edo duen torpedo itxuragatik, espero zitekeena baino azkarragoa da marrazoa. Baina nola gertatzen da hori? Galdera horri erantzuteko Aztiteknaliako biologoak hona etorri ziren Bilboko ingeniariengana. Nire lehen erreakzioa harridura izan zen. Zer esaten didazue? Baina gero, kontua aztertu ala eta aplikagarritasuna bilatuta ingeniari moduan aplikatzea nahi izaten dugu. Bururatu zitzaigun, errazena zela marrazoa osorik digitalizatzea. Horretarako Bilboko ingeniariai deitu genien. Haiek eskuko eskaner laser sistema bat zuten. Eta goiz oso bat lanean gogor eman ondoren, 3 dimentsioko irudi zehatzak lortu genituen. Azterketa egiteko oso egokiak. El escáner láser conseguimos unas imágenes en 3D muy definidas y muy apropiadas para hacer el estudio. Ingeniariak ohituta gaude makinekin lan egiten. Bizidunetaz pentsatzea, biomimetikaz, liluragarria zen. Eta beraz, segituan onartu genuen erronka. Aceptamos el reto en cuanto se nos planteó, ¿no? Hiru dimentsioko ereduak ekarri zizkiguten. Geometria baten 3D eredu baten besterik ez da. Marrazo baten abezala, makina baten eredua izan ziteken, edo mekanismo batena. Kontua, bizia ematea da. Eta horrela, geometria eredu konputazional bihurtzea. Hori da gure lanaren lehen urratsa, arrainontzi batean sartu, guk domeinu konputazional deitzen dugun gune batean. Eta fisikako muga baldintza guztiak aplikatuta, zerbait zehatza konputerizatu behar genuen. Marrazo bat gela baten barruan, eta modu erregularrean mugitzea lortu behar genuen. En un cubículo. Ingeniaritza eskolakoek ura modelizatu zuten prisma bat hartuta eta gelaska txikietan banatuta. Gero, marrazoaren 3D eredua modelizatutako ur horretan sartu zuten. Zenbat eta gelaska gehiago erabili, orduan eta kalkulu hobea da. Hala ere, gelaska asko izateak oso konplexua egiten du kalkulua. Gelaska bakoitzean fluidoen dinamikako ekuazio guztiak ebatzi behar direlako. Berez marrazoa geldirik dago, eta fluidoa mugitzen ari da. Haize tunel batean edo ur tunel batean egiten den bezala.
Kalkuluaren magia marrazoaren azala maila mikroskopikoan aztertzean gertatzen da. Frikzioa gertatzen den tokian. Frikzioa garrantzitsua da, ez da gorputzaren forma bakarrik. Mikroespikulak mugitu egiten dira, eta fluidoaren ingurua aldarazten dute. Horrela, fluidoak eboluzio laminarra eten egiten du, zurrunbiloak sortzen dira, eta horrek eragiten dio gorputz solido horri, marrazoari, azkarrago mugitzea fluido horren barruan, itsasoko uraren barruan alegia. Oso adibide adierazgarria da golf piloten kasua. Denok dakigu zulotxo batzuk dituztela. Zulotxoek txikiago egiten dute pilotaren atzean sortzen den geruza. Geruzak depresio bat eragiten duelako, eta pilotaren mugimenduaren kontrako indarra egiten duelako. Hasieran, pilota leunak erabiltzen zituzten, baina ematen zizkioten kolpek pilota desitxuratzen zuten, zuloak sortzen ziren, eta ikusi zuten zulo horien ondorioz pilotak hobeto funtzionatzen zuela. Urrutiagora joaten zen kolpe berdina emanda. Eta hori da, espikula mugikorren ideia nagusia. Gorputza balaztatzen duten kondizioak aldaraztea. Hemen daukago justu hartutako larruaztalenen lagin bat. Eta indoguna izan da hartu horren moduko lagin asko, gorputzean zehar, aztertzeko edo ikusteko ia gorputzean zehar eskaten morfologia desberdina dan. Justu musturrean bertan dauzen eskatamotak, ez da eskate inolako estriaziorik, dia nahiko borobilak. Atzerantza baldimagoaz, gerota zorrotzagoa dira, gerota zorrotzagoak. Txikiagoak, estuagoak eta zorrotzagoak, eta gangarrak edo krestak eta askoz markatuagoak. Eta eroia bukatzen dute gorputzaren bukeran oso finak izaten, ia horratzak bezala. Gune bateko edo besteko espikulen arteko aldea aurkituta, zientzialariek erabaki zuten erdiko hegala aztertzea. Hasiera batean hasi ginen aztertzen gorputz osoa, ez? Eta gero konturatu ginen, beste referentziengatik eta batez ere beren kokapenagatik da justu gorputzaren erdikaldean, ez? Aleta hau, nolabait esaterren da, nolabait mugimendua kontrolatzen dagoena, ez? Ez nuke esango timoia dela, baina laguntzen dio mugitzerakoan, ez? Eta gainera justu kokatuta gorputzaren erdikaldean eta justu ardatz horretan marrazoa kontrolatzen dula mugimendua, ondulatorioa, ez doa zuzen. Erdialdeko hegalak nahiko estatiko irauten dute marrazoa mugitu bitartean. Horri esker, kalkulu gehiago eta zehatzagoak egin ditzakegu. Ordenagailuaren indar guztia, objektu txiki eta estatiko batean jar dezakegu. Nire ustez emaitzek itxaropen handiak ematen dizkigute. Pozik gaude. Zalantzarik gabe oso espezie interesgarriak dira. Publikoak ederki ezagutzen ditu, mitifikatu ditu. Baina oso biologia erakargarria dute. Eta evoluzioan duten tokia merezi dute. Gutxi gora bera, 200 milioi urte egon direlako. Eta oraindik han daudelako. Probablemente todavía siguen ahí.